Eguerdion, ongi etorriak zuen ama Arantzazukoaren oinetara etorri nahi izan duzuen guztiok. Ongi etorri Jainkoa ezagutzen ahalegintzen eta saiatzen zeraten guztioi. Eta ongi etorria gaur batez ere Arrasate aldetik etorri zeraten lagun eta fededun guztioi. Onerako edo txarrerako bata bestearen bitarteko gera gizakiok. Jainko graziaren betetasuna, salbamena, barruko askapena, errezteko edo galerazteko. Mundu osoa gure ardurapean jarri zaigu lan hortarako Jainkoaren laguntza ziurtatuz. Gizakiok haul jaiotzen gera eta pixkanakagoaz bizkortzen, gure fedea ere horrelaxe. Gure munduaren garapeneko bidean, gure erabaki eta jarrera artean, errua eta pekatua ere azaltzen da maiz, oztopo eta harri irristagarri. Pekatuak lotzen gaitu, baina Jainkoaren maitasunari esker, salbamen bidean gaude eta gabiltza. Begira gaitzazu zure maitasunaren eragina senti dezagun, esango diogu hasierako otoitzean. Hasi dezagun gure otoitzaldi hau zutik jarri eta kantatuz, gure ondoan Jauna egon zaitez beti.
Gora ezean ibiltzen gara, ardi gaso zu gabe. Denok. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Zuk ezagutzen gaituzu denok, zu zara gure hartzaio. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Denok. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. gure bihotzen jauna eta herriek espero duten Mesias, bego zuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideok, iganderoko bihotz berotasunez biltzen gara jaunaren mailaren ingurura. Azteko, pranta gaitezen apal jaunaren aurrean, aitor dezagun geure bekatua eta uste hon izan dezagun dena edertzen duen errukia. Jesus jauna, zure Mesias eta gizon emakumeen pozbide, erruki jauna. Denok. Erruki jauna, Jesus jauna, gurutzera joko maitasunez, maitatu gaituzuna, Kristo erruki. Cristo erruki, Jesus jauna, sinismenean indartzen gaituzuna, erruki jauna. erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita bestuko dugu aintzat. Aintza zeruetan jangoikoari, Aintza zuri jauna, ta eskerrak eta bakea lurrean naren gogoko gizonei, baina ondita eder zaitugulako, gorazu bedenkatu bazu, gorespen zuri hauspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztialduna. denok. Aintza zuri jauna, ta eskerrak Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, baitaren seme. Zuk entzen duzu munduko
munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna. Aitza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Aitza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Diren guztien egile eta gidarizaren jainkoa, begira ezaiguzu eta emaguzu bihotz guztizu zerbitzatzea, zure errukiaren ondasunak sumatitzagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizibai da gizaldi eta gizaldietan. Amen. Torturatua, baztertua eta madarikatua dirudi askotan jainkoaren zerbitzaria. Baina jauna nuen laguntzaile esango digu Isaías profetak. Puede tener sentido el fracaso. El profeta Isaías le encuentra sentido. Al estar en cada momento a la escucha, Dios se le manifiesta en el dolor como Salvador. Escuchemos. Isaías profetaren liburutik. Jainko jaunak belarria ireki dit, eta nik ez diot aurka egin, ez atzera jo. Bizkarra eskaini nien jotzen nindutenei, masaila bizarretik tiraka ari zitzaizkidanei. Ez nien aurpegia saiestu irainei eta listuei. Jauna dut laguntzaile, horregatik ez naiz kikildu. Horregatik gogortu dut aurpegia arkaitza bezala, bai dakit ez naizela lotsagarri gertatuko. Ondoan dut defendatzailea, nork eraman ni auzitara. Aurkez gaitezen elkarrekin, nork du nerekin auzirik datorrela. Ara, jainko jauna dut laguntzaile, nork kondenatuko nau. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. ibiliko naiz jaunarengan, bizi direnen lurraldean. Denok berriz. Ibiliko naiz jaunarengan, bizi direnen lurraldean. Maite nau jaunak, eta entzun egin du nire erregu oiua. Bai belarria makurtu du nire gana, dei egin diodanez.
batek atzeman. Estu eta larri nintzen, baina jaunari dei egin nio. Arren jauna libra nazazu. Ibiliko naiz jaunarengan, bizi direnen lurraldean. Kristau munduan fedea krisian sartu denean, aurrena maitasuna krisian dagoelako da. Creer no es admitir intelectualmente un credo, sino aceptar el compromiso de la fe en la vida. Eso es el amor al prójimo, nos dirá Santiago Apóstol. Santiago apostoluaren gutunetik. Ene senideok, zertako du batek nik badut fedea esatea egintzetan ez bada azaltzen. Horrelako fedeak salba ote dezake. Anaiaren naiz arrebaren batek zer jantzirik edota eguneroko janik ez badu eta zuetako batek esaten badio, zoaz bakean bero zaitez eta ase, baina behar duen laguntza ematen ez, zertarako balio du horrek. Alaxe fedea ere, bera bakarrik egintzarik gabe hilik dago. Norbaitek esan dezake, zuk fedea duzu nik berriz egintzak, bada nik esaten dizut. Erakustazu egintzarik gabeko zeure fedea, eta nik egintzen bidez erakutsiko dizut neure fedea. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Kristo ez da herri pribilegiatu baten ondasuna, gizadi osoarena da, eta gizaki eredugarri bezala onartua izan da mundu guztian. Salbatzailea aitortzen dutenek, euren salbamen eta askapena sumatu dute, eta jarraitzaile egiten dira. Zuek nor naizela diozue galdetuko digu evangelioan Jesusek. Eta Jesusek berak erakutsiko digu nor den egiaz bere jarraitzaile. Adi eta bihotz zabal jarri gaitezen, zutik alelujaka Jesusi entzuteko. Denok aleluya. Jainkoak libra nazala arrotzetik, gure jainkoaren gurutzean izan ezik. Gurutze horretan josia dago munduan niretzat, eta ni munduarentzat. Alleluia, alleluia.
Jauna zuekin, eta zure espirituaren. Jesukristoren evangelioa, San Marcosen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, joan zen Jesus bere ikasleekin Filipoko Zesarearen dauden herrisketara, eta bidean honela galdetu zien ikasleei. Ni nor naizela dio jendeak. Haiek erantzun, batzuek Joan bataiatzailea, beste batzuek Elias, besteek berriz profetaren bat. Hark orduan, eta zuek nor naizela diozue. Eta Pedrok erantzun, zu Mesias zara. Jesusek inori ez esateko agindu zien zorrotz, eta erakusten hasi zitzaien. Beharrezkoa da gizonaren semeak neke handiak jasatea. Zaharrek, apaiz nagusiek eta idazlariek gaitzetsi egingo dute eta hil. Baina hirugarren egunean piztuko da. Eta horrela, argi eta garbi mintzatzen zitzaien. Orduan Pedrok, bere izarturik, haserrean zean erantzun zion. Jesusek, itzulirik eta ikaslei begira, haserre egin zion Pedrori. Ken zaitez nire aurretik Satanaz. Zure gogoetak ez baitira jangoekoarenak, gizonarenak baizik. Eta jendea eta ikasleak batera deiturik, honela esan zien. Nirekin etorri nahi duenak, uko egin biezaio bere buruari. Arbeza bere gurutzea eta jarrai biezat. Izan ere, bizia salbatu nahi duenak galdu egingo du. Baina bere bizia niregatik eta berri onarengatik galtzen duenak salbatu egingo du. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Alleluia, alleluia, herri agintariak, Arrasateko erromesa maiteak eta Arantzazura hurbildu zeraten kristau guztiak agur. Jasarri zerate oain, niri entzuteko baina ni ez naiz inor. Jasarri zerate eskolan bezala, Jesusen eskolatik lezioa ikasteko. Jesus bai da evangelioan irakasten diguna. Oraintxe hasi berria da ikasturtea, eta umeak, gaztetxoak, gazteak, danak, liburuak besopean daramatela, orain liburu baino gehiago tablet eta ordenadoreak eta bar, baina hasita daude goiz-goizetik esnatzen, dagoeneko azken gau hauetan hotz ere jasarriko zuten, eta aurrera doiaz. Guk ere Elizan jasarri egiten gera, Elizaren magisteriotik irakaspena hartzeko. Guk abadeok geurea da, baina obispoarena egiten dugu elizkizunetan. Eta joan den astean hementxe zan gure Don Fernando Prado, eta hoxe, lehen obispoa euki dugu dena sekiena eta dena esateko dagoena, eta oain ere dagoen tokian ere antxe biltzen da izin isilik egon, baina hemen daukagun ere
gotzai sortu berria da, eta igertzen zaio, oraindik ele kotxean bezala atzetik daramala, eta hasten da edozein gauza txikiarekin erakutsi nahian, eta batzutan berari dagokio, erakutsia hartzea, baina egingo da, arek gure gandik ikasiko du, sinodalidade garai hauetan, hau da, eldiztar guztion artean egin behar degula daramagu, aita santua ere hortara bultzatzen ari da, eta dagoeneko sinodo berezi baten bigarren zatia oraintxe urrian hasiko da. Gotzaiak gure gandik ikasiko du, eta guk haren gandik ere bai. Ez bai da edozein gotzaiak maisua da. Ematen ditun bere adierazpenak, hartzain makila, zuzendu behar bai du, hartaldea, kristau hartaldea bide zuzenetik, eramaten du ere kasuia eta gurutzea apaizgoa ere berarengan dagoelako, eta gero, hainbeste jendentzako deigarria dana kendu ipini eta askok ere esan diote, kendu hori eta utzi zazuia hainbeste gauza, baina eramaten ditun koroi hori, mitra izena daukana, atzetik bi adarrak ditu, bi telazko luzapenak, horiek maisutasuna adierazten du, horregatik herriari berba egiten dionean, hori jantzita egiten du. Arek gure gandik ikasiko du, gu haren gandik. Baina danok Jesu Kristoren gandik ikasi behar dugu. Arantzazu bezalako leku bazterra, eraman zitun bere ikasleak Jesusek, Zesareako Filipo aldera, leku bazterra hauetan, naizta gaur jendetza bildu geran, zer ikasirik badagoela, eta komunikazioa ere, hoberto landu egiten dugu gure artean, patxara behar bai dugu, geure bizitzarekin zer egiten dugu, eta nundik nora eramango dugun jakitzeko, ez? Eta area eraman zituen, eta Jesusek irakasten hasi zan. Eta lezinoa oso ederra izan zen, eta egunero edo behintzat domekero Jesu Kristoren eskolara hurbiltzen geran guztiok, igandearen amaieran zera pentsatu behar gendun ez dakipa. Isiltasun momentu batean, besterik ez bada oheratzeakoan. Zer ikasi dudan nik gaur? Askotan oso listuak gerala eta oso jakintxuak gerala sobratuta juten bai gera, ematen du ez daukagula zer ikasirik. Baina umeen jarrera behar dugu, danai begira, danai holan jakin minean, eta erlijioan bebai. Eta hortarako, benetan, San Ignaziok erakutsitako examen de kontzientzia edo ez gure pekatuak zeintzu diran era berezian jakiteko, baizita gure egunak zelan jundiran. Bestela alde egiten digute eskutik, konturatu gabe denbora pasan mila ekintzak, baina eurila lurrean jausten dan bezala dena ondo enpapatu arte, gure eginkizunak ere egunekoan beharrezkoa da aztertzea, begiratzea, barkamenare eskatzea hainbesteko gauzengatik, baina bereziki jabetzeko nundik nora goiaz. Eta Jesusek gaur esan digu, oso erresa daukagu gure naturalezan doia, geure burua hunditzea eta norbait gerala. Hori, inungo esfortzori gabe aurrera egiten dugu. Baina gure burua ukatzea, eta ukatze horrez erdan bizi gozamena ez hartzea ez dan hartu behar da. Baina onartu beharko genuke oso eskutik zaigula ondo bizitzeko gura. Area jun, beste ikusi, olako jatetxean ibili, bestean ez dakizet, hori orain dena ondo dago, jangoikoak sortu ditu hori denak, baina neurriz behar dugu. Azkenean besteak gure bizitzetan parte hartu behar bai dute, eta parte hartuko dute usten badiegu, eta haien arazoetan eta haien izaetanetan geurea egiten degula beraiekin ere ez. Horregatik, gaurko Santiagoren epistolan entzun deguna oso egokia datorkigu. Al final, la carta de Santiago nos ha dicho una frase sencilla que ha sido muy polémica entre protestantes y católicos, la fe, las obras, pero
que es verdadera, ¿verdad? Tú muéstrame la fe que tienes sin obras, que yo por mis obras te mostraré la fe. Porque no es lo mismo saber todo de un libro de botánica, que vengas tú con un saco de patatas que has trabajado en la huerta, ¿verdad? Esas son obras, esas son realidades. Aunque aprendiésemos todo el catecismo de memoria, si luego no sabemos hacer frutos con todo eso, pues vale poco. No es que no haya que aprender, tenemos mucho que aprender de la doctrina de la Iglesia, pero también tenemos muchísimo más que ejecutar de manera pragmática aquello que Jesucristo en el Evangelio nos enseña. Izan dezagun adorea geure fedea ekintzetara eramateko. Eta ekintza nagusia bada bata besteei elkar maitatzea. Guri dagokigu hori azaltzea geure bizitzetan eta hortarako eukaristia dugu. Jesusek ukatu egin zuen heriotzaraino, gurutzeko heriotzaraino bere burua. Eta maitasun handi hortatik ikasten dugu, maitasun hori geure bizitzan isladatzen jakin behar dugu. Fede, aitormena egingo dugu oraintxe jarraian danak zutik eta jangoikoari gure fedea azalduz. Sinisten aldezue jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinesten du. Sinisten aldezue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinesten du, sinisten aldezue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hien piztuera eta betiko bizitza. Jesukristo gure jaunaren aita gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Senideok egin ditzagun gure eskariak apaltasunez, munduko behartxu guztiak gogoan ditugula. Eskadezagun evangelioaren poza gizon emakume guztientzat. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Munduan sakabanaturik bizit diren fededun guztien alde. Ahoz egiten duten aitorpena, maitasunezko egintzetan erakuts dezaten. Eskadezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Munduko herrien alde, gerra sufritzen ari diren herrien alde. Bakoitzak bere interesen aurretik, pertsonaren balio sakratua jartzen jakin dezan. Eskadezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Ikasturte berria hasi edo hasiko duten gazteen alde. Maitasunean eta giza balioen errespetuan hasi eta hezi daitezen. Eskadezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hemen bilduta, Eukaristia ospatzen ari garen guztion alde. Jesusengan eman zaion salbazioa ospatu eta hots egin dezagun,
batez ere zerbitzuaren bidez. Eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Entzun jauna gure beharretik egin dizkizugun eskario. Erakutsi ezaguzu zure maitasun betea, guk ere geure urkoak maitasunez zerbitza ditzagun. Guretzat bizi eta guretzat hilden Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Entzun bihotzonez jauna gure eskariak eta onartu zeure zerbitzarion eskaintza. Gutako bakoitzak zure izena goresteko eskaintzen duen hau, izan dadila gizon emakume guztien salbamenerako. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Ora bihotza. Jaunaka dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokita eta zuzen. Egokida
eta bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nunai eta beti guk zuri eskerrak ematega, jauna eta guzti santu, jainko algustidun beti ere kogorri. Zeure semea gure salbatzaile bidaltzeraino, maite izan baituzu munduga, bekatuan izan ezik beste guztietan gure antzeko egin duzu, zure semeagan maite zenuena, gugan ere maitatzeko. Ark zure esaneko izani, eskuratu dizkigu berriro, guk zure esaneko ez izateagatik, galdutako ondasuna. Horregatik guk ere aingeru eta santu guztiekin batega, goresten zaitugu jauna, pozbetegan kantari. Santo, santo, santua, nire guztien jainko jauna, zeruluka berberik gauza zure bizia, Osana zengo nirea, bedeinkatu jaunaren izenean datorrena, Osana zengo nirea. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroi garbi. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, Horregatik aita zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi ileskorrean parte izatea eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta elizgizon guztiekin batean.
Era berean, izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argita. Erruki zakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iriz dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virgina doatxuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin bategan, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reina, egin bedi zure naia, zerua bezala gurrean eman guztula, egun honetako ogia, arratu gure zorra, guk ere gure zorre, markatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da, apostoluei, bakea usten dizuet neure bakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espiritua. Emaiozue bakea elkarri, daos fraternalmente la. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Hona hemen Jesukristo gure jauna, gure maisua, hona hemen Jangoikoaren bildotxa, bere bizitza eskaintzen irakasten diguna. Zorionekoak honen maira deitu. Jauna, ni ez naiz inor, zure etxean zartzeko, baina ezazu jartzeko.
jauna gure jainkoa, bedeinkatua zu. zeru lurren egile, Bedeinkatua zu. guztien salbatzaile, Bedeinkatua zu. gure jabe zara da. Bedeinkatua zu. Gure jabe zarata, bedeinkatua zu. Jesus, jainko semea, Bedeinkatua zu. guregatik hil zara, Bedeinkatua zu. aitak biztu zaituta, Bedeinkatua zu. gure artean zaude. Bedeinkatua zu. Gure artean zaude, bedeinkatua zu. Espiritu Santua, Bedeinkatua zu. bizian bizigarri, Bedeinkatua zu. oze maile bikaina, Bedeinkatua zu. balkoetan pozgarri, Bedeinkatua zu. Malkoetan pozgarri, bedeinkatua zu. jauna gure jainkoa, Bedeinkatua zu. zeru lurren egile, Bedeinkatua zu. guztien salbatzaile, Bedeinkatua zu. gure jabe zara da. Bedeinkatua zu. Gure jabe zarata, bedeinkatua zu. Jesus, jainko semea, Bedeinkatua zu. guregatik hil zara, Bedeinkatua zu. aitak biztu zaituta, Bedeinkatua zu. gure artean zaude. Bedeinkatua zu. Gure artean zaude, bedeinkatua zu. Espiritu Santua, Katua zu. bizian bizigarri, Bedeinkatua zu. oze maile bikaina, Bedeinkatua zu. balkoetan pozgarri, Bedeinkatua zu. Malkoetan pozgarri, bedeinkatua zu. Egin dezagun otoitz. Jauna jabe dadila doain zerutarren indarra,
gure gorputzaz eta harimaz, gure bizitzan indar hori izan dadin nagusi, eta ez gure naia. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amén. amaitzeko baino lehenago hitzerditxo bat eskerrak emateko Frantziskotar anaiari, ari zeate, Arantzazuko etorkizuna ikasten nundi nora jo behar du, Arrasatekoen laguntza eta gogoa zuekin bat izango da, urteetan izan dan bezala. Aurten ere zuen gana etorri gera, eskerrik asko harrera onagatik. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren bedenka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Mentxe dagoena harri da. Orain itxura hain aldatuta dago, askok ez dutela ezagutuko, baina zenbat urtetan egon da gurekinan, Arrasateko parrokian lan egiten, sakristian pasatzea gura dezute agurtzera, eskertuko du berak, eta nire bai zuena. Zoazte jaunaren pakea.